Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez onat magazinera, gaur urtarriaren 10. eguna dugu, hain zuzen ere. Aste artean eta bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin gure betiko kolaboratzailea izanen dugu hemen, Patxi Urrutia aktualitatea solasen, hainbertze gaiez, batzuk tristeak gehienak, tristeak zoritxarrez, eta arituko gara horiekin ikuspuntu kritiko bat. Emanez, bigarren elkarrizketan berriz, Matxinekin egonen gara, bera komikigilea da, eta komik berri bat kaleratu du, Aska izenekoa. Eta komik hau kokatzen nahi zuzen ere, larrun, betelu, eremu horretan, eta, ikusiko duzu zer kontatzen duen. Ez dut deus aurreratuko du, berarekin izanen dugulako hizketaldia horren solasteko. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin efemerideak. Urtarrilaren 10 zen, Kristo aurreko 59. urtean Julio Cesarrek Rubikon ibaia gurutzatu zuen, gerra zibila piztuz. 1928an berriz, Leon Trotsky eta oposizio ezkertiarreko bertze 30 kide bidali zituzten Sobiet Batasunetik. Trotsky Alma Atara, Alatmaiko probintziara atzerriratu zen. 2016an, Carles Puigdemont, Junts pel Sí, Kataluniako Generalitateko presidentea izendatua izan zen, CiUko bere alderdikide eta ordurarteko presidentea zen Artur Mas politikariaren ordez. Eta baitere, egun berdin horretan, David Bowie, ingeles abeslaria eta musikaria hil zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburu nagusia. Kriminologiaren Euskal Institutua 1979tik gaur egunera arteko torturari buruzko txostena aurkeztu dio Ollo kontseilariari. Ukrainiako gatazkatik Nafarroan desplazatuta bizi diren personek 400 euroko laguntzak eskatu ahal izango dituzte gaurtik aintzinera. Apiriletik aintzinera bajaren tramitazio telematikoa izanen da. Iruñak eta Mutiloak haien udal mugarteak lotuko dituzte Luis Amigo ikastetxearen parean Taxoare Sadarreko bidegorriaren eta horrekin batera doan oinezkoen ibilbidearen luzapenaren bidez. Abian da jasangarritasun eskolaren programazioa urteko lehen 3 hilabeterako hondakinen kudeaketa eta berrerabilera ardaz dituena. Zango Zakaleko aparkaleku proiektuak egoilarrendako eta merkatariendako 356 plaza aurrikusten ditu Lurrazpiko 4 solairutan, eta baita Gurutzeko plaza berrurbanizatzea ere. Euskal Nobela Beltzaren astea ospatuko da Baztanen urtarrilaren 23tik 29. Ikus dezagun zer dugun agenda kulturalean. Gaur atxaldeko 6etan, Zibibos, Jus Larrotxan ipuin kontalari musikatua Sorgina Txirulinaren eskutik. Asteazkenean, ipuin hautatuak ipuin kontakizuna Sergio de Andresen eskutik, Zipikanen atxaldeko 6etan. Baitere, Ainoa, Blakiz Beltza 2, liburuaren aurkezpena Fermin Muguruza eta Susana Martinen eskutik Katakraken atxaldeko 7etan. Eta Amaiur, Libera State, Asisko Urmenetaren liburuaren aurkezpena Burlatako Axular elkartean. Iluntzeko 8etan liburuaren aurkezpena izanen dugu eta solasaldia erran bezala Urmenetarekin. Hortziralean berriz, Willis Drummond taldeak hala ere kaleratutako azken diskoa joko du Zentral Antzokian atxaldeko 9etan. Eta larun batean, Laba guneak bere lehen urteurrena ospatuko du egun osoko egitarau batekin. Goizeko 11etatik aitzinera txokolata da, bermuta eta musika gozoa. Eguerdian bazkaria geltokin eta 6etatik aitzinera Albina, Stardust eta DJ Pintxada sorpresa. Baitere, Gel Printing aurrentzako tailerra Diana Arboniesen eskutik Iturramako Zibiboxean goizeko 11etan. Tokio Arroxa, monotipia tailerra ere izanen dugu, Zibibox Kondestablen atxaldeko 8:30. Eta akitzeko ipuin kantariak, musikaz eta ipuinez gain, poza, magia, lotura, maitasuna, dizkidetasuna, garapena, entzutea, empatia, sentsibilitatea eta bertze balorean dena bat.
lantzen dituzte. Atxaldeko 6etan izanen da Zibibox Jus Larrotxan. Eta aktualitateari errepasoa eginen diogu egunkarien azalak ikusiz. Diario de Notiziaseko lerroburu nagusian, ikerketa batek 1000 tortura kasu baino gehiago egiaztatu ditu Nafarroan 1960 Kriminologiaren Euskal Institutuaren txosten baten arabera, 1969tik 532 dira tratu txarren espedienteak. Salaketa gehienak 80ko hamarkadan erregistratu ziren. Torturak oraintsu arte izan dira. Bertze lerroburu handi batean, Lulak eta botere legegile eta judizialek Brasilen demokrazia defendatzeko deia egiten dute. Argazkian, Aitor Fernandezek jaurtiketa bat gelditzen du, eta izenburuan sarraila. Osasunak puntu bakarra lortu du Bilbon, utxutz gelditu baitira, defentsa plan oso onarekin eta erasoan ia presentziarik gabe. Gaur, erreginaren kopako osasuna Barça sadarren izanen dugu. Lerroburu gehiagotan, indarkeria matxistak 4 emakume hil ditu 24 ordutan. Karlistek Montejurrako dokumentazioa desklasifikatzea eskatzen dute, UPNek Maia nork ordezkatuko duen filtratu du, Maiak erretiratuko dela iragarri baino lehen, eta Nafarroko Volkswagenek aldi baterako ERTE berria negoziatu du lehen 6 lekorako. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, UPNek Cristina Ibarrola medikoaren aldeko apustu egin du Maiaren Iruñeko ordezkapenerako. Hautagaia Navarra-Sumako osasun parlamentari eta bozeramailea da. Argazkian berriz osasunako 2 jokalari besarkatuak. Izenburuan, balio handiko puntua. Osasuna bizirik atera da San Mamestik. Bere irudia hobetu gabe. Eta emakumezkoen osasuna Barça kopa sadarren izanen da. Bertze berri batean, Bortzirietako 4 medikurik gabe jarraitzen dute, astebetearen ondoren, mediku bat gehiago sartu da, baina kontsultak zentralizatuta daude lesakan. Kare egunkarian, txosten batek 1068 tortura kasu egiaztatu ditu Nafarroan. Torturaren biktimek errekonizimenduaren eta erreparazioaren aurrerapen gisa hartu zuten txostena. Adierazi zuten oraindik ez dakitela torturaren garrantzia bere osotasunean. Argazkian berriz, Atletik Osasuna partidua. Atletikek eta Osasunak puntuak banatu dituzte San Mamesen Txetxurrojo zenaren omenaldiaren egunean, utxutz. Brasilgo botereek, bertzalde, kontrola berreskuratu dute kolpisten erasoaren ostean. Eta azkeneko berri batean, Cristina Ibarrola izanen da UPNren hautagaia Iruñean. Eta berria egunkarian, poliziek 1960tik egindako 1068 tortura kasu identifikatu dituzte Nafarroan. Kriminologiaren Euskal Institutuak egin du ikerketa, gobernuak eskatuta. 1960 aldia aztertu zuten lehenik, eta 2015 arte 828 kasu gehiago atzeman ditu. 2181 da kopurua hegoalde osoan. Argazkian militar talde bat Bolsonaroren jarraitzaileen kanpamentua desegiten atzo. Eta izenburuan, erantzuleen bila hasi dira Brasilen. Gutxienez 1600 lagun atxilotu dituzte estatuaren hainbat egoitza hartzeko oldarraldian parte hartu izana leporatuta. Lula presidenteak adierazi du erantzukizuna Bolsonaroren eta ari lagundu diotenena dela. Eta berri gehiagotan, Montejurrako hilketak estatuaren rola agirietan, Enrique Maia ez da Iruñeko alkatega izango eta UPNek Cristina Ibarrola aurkeztu du, eta adituek ohartarazi dute aurrei ez diela onik egiten pantailak oso txikitatik erabiltzeak. Azkenik Euskal Herria Irratia, gutxienez 1068 tortura kasu izan dira Nafarroan. Kriminologiaren Euskal Institutuak 1969tik gaur egunera arteko torturari buruzko txostena aurkeztu dio Nafarroko gobernuari. Tarte horretan gutxienez 825 kasu izan direla ondorioztatu dute. Alboko berrian berriz, katedralean gotortuta puntua ebatzi du Osasunak. Eta azkenik, Cristina Ibarrola izanen da UPNren alkategaia Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea, eguraldia argia eta lasaia izanen da. Goizean goiz lainoguneak sortu dira barnealdeko bailara batzuetan, baina gaur soilik goi-hodeiak agertuko dira eta giroa eguzkitsuagoa izanen da.
Hegoaldeko haizea ibiliko da, indartuz joanen da, eta arratsalde gau partetik aitzinera harro ibiliko da. Aldi berean, hego haize honek temperaturaren igoera lagunduko du eta kantauri isurialdean bereziki maximoak nabarmen igoko dira. Asteazkenean bihar eguraldia aldatu eginen da. Goizaldean hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura bezperakoa baino epelagoa izanen da. Baina goizean goiz fronte hotz bat iritsiko da. Haizeak ipar-mendebaldera eginen du, kostaldean bereziki zakarri ibiliko da, euritara joko du eta goizean giroa motela eta euritsua izanen da. Gainera freskatu egingo du eta temperaturaren jaitsiera nabarituko dugu. Fronte azkar pasako da eta arratsalderako deitza ez da hain trinkoa izango. Baina oraindik kantauri isurialdean hemenka eta noizean behin zaparradak botako ditu, gauean atertuko duelarik. Bueno, eta gaurkoan eta bertze urte batez hementsen dugu, plazer handitzez, gure kolaboratzaileetan finena, oberena, Patxi Urrutia, atxaldeon. Onarekin ere jo, kontan egongo nintzen. Ez ditugu gehiago. Baita zuri ere. Ez ditugu handiz kolaboratzaile gehiago, ere bai egiera. Baino izatekotan onena, hala ere. Eta gehiago izan barrer bai onena izanen ziren, Patxi. Bueno, baitugu kontu pile bat, ja bi aste do elkarkusten ezkinela, Patxi, beraz baitugu mila bat gai jorratzeko, lehenik eta behin, launbete unten ikeragarrezko manifestazioa Bilbon, hoxen ez, sarek eta etxeratek eta antolatua, presoen etxera ekartze hoi aldarrikatzen, eta baitere etxera, fisikoki beren etxera bueltatzea eskatzen. Bai, bueno, borroka armatua eta gutxi zuenetik, gauzak beharko ziren beste modu batera egin edo beste modu batera landu, eta hemen gertatzen dena da alde batetik. Bueno, munduko espertoak edo jaioak agintzen zuten modura, batzuk egin dute, eta egin du, pausu handiak eman ditu, disolbitu egin da, baina podere politikoetak eskuinak eta Estatu Espainiarrean kudeatzen duten taldeak eta indarrak, alderantziz berriz gandire gero eta gehiago zafratzen edo mantentzen deus gertatu ez izan baliz bezala, ez? Eta bueno, hor bat daude oraindik gai hau menperatzeko presoen afera, enbertze egun eta poliki gehiago bat daude, eta hemen ikeragarria dena da, ez bakarrik ez dutela deusik ere egin gainditzeko egoera hau, baizik eta oraindik egunero ari direla hoi lantzen hau unegi daundezan. Eta legedia ere ez dute aplikatzen gure presoei. Nahi dut, gaur edozein presoak hainbertze parte bat, bere sententziaren parte bat betez geroz ateatzen alko zen 3. graduan edo, baina hemen dirudienez horiek denak kendu egiten dizkiete eta eskubide horiek ukatu egiten zeizka. Bueno, hor buru belarria ari gara borrokan, nahi dugulakotz, hauek ere libre izatea, beren eskubideak errespetatuak izatea, eta hau ez dugu lortzen momentuz, baina uste dut gizarteak zer nahi duen edo gizarteak hauen irtenbide baten alde dagoela irakusten duela urtarrilean urtero sarek deituta egiten den manifa. Hala ere, Patxi, orain momentu honetan dispertsio egoeran, ez dakit gelditzen diren 15-20 preso, ez nago seguro zifraz, baina, aurrera pauso ikeragarriak eman dire, nori esker, Patxi? Ikusten duzu nor mugitu den eta nork aldatu dituen bere, eta nork gehien bat esperto edo jaio horien inguruan, horiek egindako proposamenak zeintzuk bete dituzten, edo zeintzuk erantzun egiten duten horiek, bakearen alde eskatzen dizkiguten pausuak emateko, ez? Alde batetik pausuak eman dira, beraiek planteatutako edo eskatutako guztia bete dira, eta hau etak egin du, eta bertzealdetik berriz hor daude kasuik egiten ez dutenak, eta gainera, egunero ari direnak oraindik eta gero eta gehiago xaxatzen, ez? Baina, hemen erran behar da ere, bi aldetek ere badaudela joka modu bereziak, oso onak, baina hala eta guztiz ere, gaurko egunean eta lehenengo pausu bezala eta derrigorrezkoa bezala da hurbil legedia, gaur Estatu Espainiaren dagoen legedia betetzea, errespetatzea.
gero ikusiko ditugu urrengo pausua nola egin, zer egin, baina gu nahi dugu helburu bat hau gainditzea, horretarako badaude arau batzuk edo proposamen batzuk hor daudenak, talde batek edo alde batek bete egiten ditu, eta bertzea oraindik xaxatzen ari da kontrakoa lortzeko, ez? Ez dute bertze gauzik errateko politika mailan, eta orduen erabiltzen dute sufrikarioa, mendekua eta gorrotoa beraien miseriek garbitzeko, eta baina horiek ez dute inolako ekarpenik egiten arazoak konpontzerako bidean. Kasu honetan, hala ere, Bilduk badu zerbait ikusteko, hau da, eskertu behar zaio Bilduri egin duen lana, presoak etxeratzeko? Zalantzarik gabe. Bildu izan da urte dauetan denetan presoen eskubideen alde buru belarri aritu dena lanean, eta orai ere segitzen du. Gure kideak dira, beraiek gure herria defendatzen zuten, guk ere hori egiten dugu, eta gure bi arazo ditugu alde batetik gure erabaki demokratikoa hor indartzea, eta bertzaldetik berriz hor borroka honten ibili direnen guziei irtenbide bat ematea, ahalik eta laizterren gurekin batera gizarte honten bizi daitezen. Patxi, Espainiar Estatuan oraindik ere badago jendea sinesten ez duena Euskal Herrian torturak egon direnik, orain berriki jakin dugu, atera diren azkeneko txostenetan, Nafarroan beran, Patxi, okerro ezpanago, 1000 tortura kasu inguru? Bai, pasa. Gaur egunkarian agertzen dire, atzo eman zuten presa aurreko bat, hilabete batzuk lehenago eman zuten bertze 3 probintzitan gertatu zen, 3.000, 4.000 zeizen bat kasu, nolabait ere ziurtatzen Turkiako, Istanbulko arauak segituz edo badute sistema bat. Bai, bide horretan segituz eta, olako salaketa zabal bat, haundi bat egin zen, orain Nafarroan egin da. 1200, bertzaldetik 600 eta gehiago, dena den, hainbeste tortura kasu agertu dire, eta gainera daukate babes ofiziala nolapait ere, zergatik Nafar gobernuak eskatutako erantzunez eginda txosten hau, eta ikusi duguna da oso ongi genekiena, gehien bat ezker abertzale izan garenok, edo garenok, askoz ere hurbilagotik tokatu baitzaigu horrelako egoerak bizitzea edo ezagutzea, ez? Eta hor dago, hemen gertatzen dena da, gizarte hau oso loak hartu edagola, hemen eskubideaz errez hitz egiten da, baina eskubide horiek publiko egiteko duzun indarraren araberakoak dira, egiak edo gezurrak. Prensa kontrolatzen balin baduzu eta isiltzen balin badituzu hainbeste gauz, edo kritikatzen baduzu horrek kristoin indarra du, eta ez du haunitetan zer ikustekorik errealitatearekin eta hemen ere gertatu da. Hemeketan salatu eginda tortura nolako izan den, eta gero ez den sinetsi behar. Azkenean agertu da orai, baina orai ere aurrera pausoak eman behar dire, zerrengatik ikusten ari gara, hainbertze gauz ari direla agertzen orai, Barrio Nuevo, hoien denare ikusi genuen, eta gero, orai ere gaur atzo, agertu ditzaikun bertze gauz bet, daudela Montejurrakoa. Konta iguzu, Patxi, orai berriki atra da, berrietan? Bai, atzo atra da berrietan, baina arazo ez da berrietan, hor gertatuzakoa zen, karlistek urtero egiten zuten martxa bat mendik askora, eta beren ekitaldi politikoa eta egiten zuten hor, baina batean hor urte batez, 76an, fasistak torri ziren karlista talde bat ari zen orai, sozialista bezala aurkezten zuten beren burua, eta hauteskundetarare aurkeztu beharra ziren, eta bazegoen bertze talde bat, horien nahi zutela lehengo bidetik segituz, eskuin muturra eta fatxak, ez? Eta ze pastu zen, orain bertze fatxa bildu zituzten egun batez, hor ostiak aritzeko eta egoeran norabait ere nahasteko, azken finean nahi zutelakot, Juan Carlosen mundua, eta Juan Carlos ordezkatzen zuen erregetza eta hor nahi zuten hori dena nahasi, eta hor agertu ziren konzentrazioi egiten zen egunean hor agertu ziren pistolak eskutan, eran bera mundu osoko fatxak bat zeuden hor, argentinarrak, italiarrak, bat ziren hor esperoan, beste mego karlisten noiz agertuko ziren hor mendigoiti,
eta bueno, pues hor hasite hor tirok hasi ziren, eta bi kide hil zituzten. García Pellejero eta Aniano. Tiroka garbitu zituzten, eta hor, etzen beti bezala, etzen deuspastu, bueno, zerbait norbait epaitu, baina, bueno, etzen ezer pastu, ez? Eta orai, ari dire erraten, bueno, pues, dokumentua badituztela, bueno, orai dokumentua badaude, baina errealitatea ezaguna zen, oso ezaguna zen, zergatik, neonek ere ameka lekuten aritu niz erraten, itzalditan eta, bueno, pues hor, ze gertatu zen, eta hor etzela, hor Fraga zela horren horien hiltzailea Fraga zela, zertaz, pues, azken finean, nork antolatu zuen horien unetako etorrera. Pagenekien, horreiz, ofizialkide badakigu. Zein izan zen, pues, nahi zutena, nork ordaindu zuen horien fatxa guzi horien bidaiak eta logelak eta hori dena, pues hori denak, ondoko hotelian egin zuten lo, nork ordaindu zuen hori, Fragak, nortzen bada horren arduraduna, pues Fraga nori zintzen bada. Erren dut, eske tontotzat hartzen gaituzte, uste dute, ez dakigulen guk, holako arrazonamenduak ere egiten, ez? Eta, bueno, pues horrei atra bada oso ongi, eta ia salaketa barrera da, baina horrei ere ari gara ohituratzen, pues holakoak entzutera egunero, eta iduritzen zaigu kasik eguneroko zerbait badagoela, ez dela delitu hori egitea, ez? Baina, bueno, guk behintzat aldarrikatzen segituko dugu, eta ezkenean ikusten dugu ere borrokak ordaindu egiten duela. Azken finean, karlistak ere nolapait poz bat izan dute gaur, horrelako zerbait egin dutela, ikusten zaie prentsaurreko argazkean ere oso harroa daudela, ez? Eta beharko dituzte ere, eskatu, hori argitu dezaztela zer egin zuten, zertaz egin zuten, eta ia behingo hemen isilu daitezela hemen demokrazia modeliko atolako astageriak erraten hasten direnean. Betxe kontu gehiago, orain maila nazioartekoan, Brasilen gertatutakoa, batzuk erran dute Kapitolioaren antzeko eraso moduko bat, batxi, izitzeko moduko kontu bat da, edo ez da ginoa erran? Interrogante bat dut nik ja lehenengo momentutik. Perun 15 hildako, Brasilen ez da bat ere. Badirudi Brasile dela azkeneko mundukoa, eta Perukoa ez da deus ere. Ze pasten da, bueno, zer nahi dute goraipatu edo zerren inguruan nahi dituzte gauzak arrotu? Pues horren alabera, ematen dute informazioa, eta horren alabera, nolabait ere bideratzen dire, hemen egiten ditugun hausnarketa guziak. Eta hor, arazo bat badago, zerengatik, arazo bat, Hego Ameriketan, ari dire gero eta gehiago, azken boladan, gobernua kentzen tapatzen ez naski, demokratak edo zer diren ikusiz baizik, eta betikoak agindu nahi dutelakotz, eta hauteskunde batzun bitartez edo bertzegize, beren interesak ez dituztelakotz aski arki edo defendatzen edo babesten, horiek markatu egiten dute bidea, eta ez dute errespetatzen ezer ere. Ez da demokrazia, ez da botoak, ez da deus ere, eta hori ikusi dugu Brasilen, baina hori lehentxago ikusi ginen estatu batuetan ere. Horiek demokratak omen dire beti inor baino gehiago. Eta hori ikusten ari gara Peru, Ekuador, Bolivian ere nola kentzen dituzten presidenteak eta nola bortxatzen dituzten beraien politika, ez dutelako zer respetatzen. Gutxi batzu nahi dituztelako, etekin ikeragarriak hartuta horretarako behar dituzte violentzia eta tresna violentuak erabili, ez? Eta hori pastu da Brasilen ere. Ez dute lula nahi zenbaitzuk, eta jazta. Baina zer ari da gertatzen? Ari da gertatzen gero eta gehiago, hauek horrelako golpi egin dutelaik eta egiten dituztenean, beste egoera horrelako batean daude Perun ere. Eta horrelako gauzak egiten dituztenean, hor dabiltza, zerbaiten bila dabiltza, eta isilarazi nahi gehituzte, kendu nahi gehituzte horiek denak, eta hortik ezin gara pastu, eta gehien bat beren konfiantza osoa irakusten dute lehenengo deialdia egiten dute militarrei. Eta militarrak zerbait balin badire da herrien etxaiak. Militarrak ez dire demokratak. Militarra ezin daiteke inoiz demokrata izan. Militarra beti da fascista. Indarkeria erabiltzen duten personak edo indarkeria erabiltzen duen sistema da ejertzituaren errealitatea, ez? Eta, hor dago gaia. Eta hor dago arriskua ere, zeren hauek hortik segitu behar dute.
Eta pixkanaka ere hor nahi dute ja ofizial egin egoera hau. Horrela bagoaz, baina bueno, ja normaltzat hartzea, hau dena zer egiten ari diren. Eta bueno, hau ikeragarri, hau bai, fuertea dela, zer du militarrak hortik endu behar ditugu. Eta bidezazu, hemen ere, Espainiako errege, bueno, karo, ze pasten da, gero, militarrak ez sartzekota zer egiten dute, militarrik jornalak igo. Eta militaren aurrekontuak igo. Eta, karo, aurten ditugu, eguneko 25 igo da militarren aurrekontua, Estatu Espainiarrean. Eguneko 25. Eta erregea ganden egunean, Bazko militarraren egunean, aldarrikatzen diru gehiago behar zutela militarrek ejertzitu indartsu bat izateko. Zer du, beldurra berak ere hortik enduko dugul eta hortarako ari daia militarren babesa nolapait ere bere ganatu nahirik. Karo, gogorra da, baina gauzak ja deitu behar dir beren realitatea erran behar dute erabiltzen ditugun hitzak. Eta hau, arrisko hau ere badago, militarrei diruz hornitu zertako, gero inguruan izateko zer. Edo zen egun historiko baite movida bat hemen eta errege kanpora gamar dugula, torden militarra bere ganatu nahiko ditu. Bueno, karo, bere ganatu izan ditu zertaz, joder, diruz erosi dituelako. Eta azken finean arazoa dago, militarrei ematen ari zaiela, beraiei zegozkion eskubideak baino asko zere gehiago. Bueno, eskubideak edo beraiak egin nahi duten lan hori dena den hortik argitu behar dugu eta horien lana, horien beharrik ez dugu. Petxi, Estatu Batuetan, Brasilen, gertatzen alda, aitzin hau ere bai Espainian, eta ez dakit, akaso urrunegi gatea da, baina ez alda hau nola baitere ultraeskuin, nazioarteko ultraeskuinak egiten ari duen halako mugimendu bat, sortzeko, ez? Bulo bat, klima bat, hauteskunde demokratikoak zalantzan jartzen dituena, gero momentu batean ere, akaso legitimatzeko bertze botere hartzeko modu batzuk. Zalantzari gabe, momentu batean behar balimedu, kapitala behar balimadu, hemen pausu gogor batzuk hartu, langileak zafratuz, inolako arazori gabe. Berez ez esperientzia baditugu, eta horrekoan gainera gero eta gehiago. Hor dago, bueno, Argentinakoa hor salatu dute eta kanporatu dute Andreoi. Baina gero Bolivian eta ez dizen bat herrialdetan ja ari dira kentzen eta patzen. Bueno, realitatean ere, bueno, Grezian ere horrelako zerbait pastu zen. Horri dela lau bortzurt ez da ia, horrelako zerbait. Eta Estatu Espainiaren 36an hori gertatu zen, baina hemen badugu beste ejemplo bat, nik uste dut oso argigarria dena da Txilekoa. Txilekoa, bueno, Txilen etzen inoiz estatu golperik izena, bueno, azkeneko egun urtetan, zeizen bat urtetan olako zerbait, etzen estatu golperik izen, eta hortaz lasai egon behar zuten txiletarrak etzelakoz deus pastuko. Denek ezagutzen dugu argazki ospetsu hoi, non agertzen diren Pinochet eta Fidel Castro agurtzen Santiagoko aeroportuan, porque Pinochet ere demokrata zen. Militarra, baina demokrata. Teorian, demokrata hola, Eta ze pastu zen? Militar ikergarri, odolsua, zerria izan zela Pinochet eta irakutsi zuela. Ze pasten da? Militarrek lege bat bakarri dute, beraiek dute hiltzeko eskubidea, eta beraiek nahi duten egiten ez bada, beti presa dute pistolak sakeletik atratzeko. Eta hori Txilen agertu zen gainera, hainbeste jende jakintzu horiek erraten dutenak ejertzitu demokrata eta ez da izertabak izan, tontakerik erraten dituzten, horien ergelkeriak salatzen zituen olapaitere unen jarrerak. Eta ze pastu zen Txilen futbol estadioak bete zirela presoz eta antxe garbitu zituztela egunka, tartean gure kantari famatxoei jara tartean hori ere. Patxi, ikusiko dugu Espainian estatu kolperik datozen urteetan? Oia, futurismoan ez naiz bat ere, ez dut bat ere ezagutzen mundu hori, baina ejertzito batek edozen gauz egin dezakela, eta ejertzitoek edozen gauz egiten dutela, hoi inolako arazorik gabe hala da. Osea, ez dut erten gertatuko den, ez den gertatuko. Baina nik militarrak ez ditut inon ikusi nahi. Nik argi dut hoi, horiek alik eta urrunen, eta horiek ez dute honik inoiz ekarri, horiek ez dute hartzen, Txabezek egin zuen. Estatu golpe bat eman, eta gero askoz... diktadore baten kontra.
Bai, karo, eta gero banatu hortzegoen aberastasuna, eta bertze modu batera gizartearen harremanak antolatu. Patxi, erailketez ari garela, jakin izan dugu, aste hau nola hasi den, batzuek aste beltza deitu dute, aste tragikoa, 3 erailketa asteburuan, orain 4. bat, lau emakume erailak, zegit Patxi, zer gertatzen nahi da? Ikaragarria gertatzen ari dena, zerrengatik hemen badirudi gero eta gehiago emakume izateagatik hor hil daitekela. Xakurra bada ez, Xakurra bada ez, emakumea bali bada. Eta zer gertatzen ari da? Zer gertatzen ari da, hainbeste denboraz. Landutakoa, orain norabaiter horren uzta biltzen ari gara, beti emakumea bigarren mailakoak hizkuntzan, gizartean, denetan nolabaitere baztertu egin ditugu, eta hori gertatzen dena da, beste pauso bat gehiago ere eman nahi dutela, eta neurriek ez direla hartzen horrelako egoera bati aurre egiteko. Horrelako egoera dire gogorrak, grabeak, eta orduen egiazko alternatibak hartu behar dira. Egiazkoak, ez naski itxurazkoak, egiazko erabakiak. Eta horiek ez dira hartzen, onta parlamentuko atean jartzen direnan, eta egoten diren 20 minutu isiligan, hori da bakarrik uste dutena, eta ez. Hemen zenbait gauzak nahi direlei borrokatu edo, beste neurriak hartzen dira. Nik ez dut errain zeintzuk, baina hartzen dira beste neurriak, denetara gizarteratu egiten da horien kontrako jarrera, dena mugitzen dira, eta orduen ez dire holakoa gertatzen, ez dire holakoa gertatuko ere. Baina, hemen dena egin nahi da demokrata polita eta deus ez ukitu. Hor neurriak hartu behar dire, ikusten nuen atzo dorenegu, ikusten nuen prensan, agertzen ez da zenbat kasu zeudela arrisku gorrian, beste kasuk ziurtatzen alzirela hor gertatuko zela zerbait, eta horlakoetan zerura begira. Neurriak hartzen ez badira, gauzak ez dira aldatzen, eta gainera, eritasun hori hain barnean sartu balime da gure gizartean, askoz ere arrazoin gehiago erran behar dugu hor neurriak beharrezkoak direla, oso serioak direla, eta kalera atera behar dugu, baina den eski laukatu. Milaka eta milaka biztanle atera behar dugu erranez hemen eskubide, bizitzeko eskubidea denek daukagule, eta ez dugula hemen txulitoren baten menpean egon behar, beraien bastakeriak egin nahi dituelako, edo mantendu nahi dituelako. Bakarrik indar politiko, indar sozialen eta gizarte ororen esku dago horri konponbide bat ematea, erresa da bideratzea, konponbidei bideratzea, baina horretarako jarrera aldatu egin behar da. Patxiren hitzak gaurkoan hemen utzi beharko dugu, denboraz hemen amaitu behar dugulako, baino aitzinago ere, hemendik 2 astetara izanen dugu berekin solasteko aukera, espero dugu, orduko ez izatea, halako berri txar gehiagorik. Patxi, mil esker handitz, bertze egun batez ere tartea huartzeagatik. Mil esker zuei, holako sola saldia alditxo hau egiteko aukera eskaintzagatik. Zuk induzu dena, beraz, zuri berriz. Ikus ditzagun orain udaletako albisteak. Berrio beitin, Raul Batorra alkateak jakinarazten du, Artikako 3 adingaberen ekintza onaren berri izan ondoren, hau da, pertsona batek herrian galdu zuen dirua eta diru zorroa itzuli zituztela, eskerrak eman nahi dizkiela herritarrei erakutsitako gizalegeagatik. Eta horrez gain, baitere Berrio beitin egungo egoera ekonomiko zaila dela eta Nafarroako kontsumitzaileen elkarteak, Iratsek, informazio triptiko bat prestatu du prezioen igoerari aurre egiteko gida gisa. Bere asmoa, era erraz eta hurbilean zenbait ideia aurkeztea da kontsumitzaileen alderdi handi batek aurre egin behar dituzten gastuak nolabait murrizteko lagun dezaketenak. Eta Berriozarko udalak klabe sistema erregistratzeko bulegoa martxan jarri du. Berriozarren erroldatuta bazaude Berriozarko udaletxeko auzo bulegoan klabe sisteman alta eman dezakezu modu erraz eta azkarrean. Zure baliozko nortasunagiria besterik ez duzu behar.
Eta Iruñean gaur egun erabiltzen diren ontziei buruzko hausnarketa egin du Ingurumen, Hezkuntzako Museoak ontziak erakusketaren bidez. Astearte honetan, gaur bertan, erekiko da erakusketa Elur Ulibarrena Iruñeko Erresumako Etnografia Museoko ardunadunaren bisita gidatuarekin. Horrez gain, Cowork Kids elkarteak Iruñako 14 auzoetan aurretan erabentzako antolatzen dituen jardueretan izena emateko epea zabalik dago. Astelenetik, ostiralera eskaintzen dira jarduerak, 4:30 7:30 eta lehentasuna izango dute aurreko hiruhilekoan parte hartu zutenek. Eta azkenik, Iruñak Azpilagaina hegoaldea urbanizatzeko bide berri bat eraikiko du udaberritik aitzinera, egungoarekin paraleloan. Zaragoza etorbidearekin duen loturarekin. Iazko urtean, amaieran, Orozko behitegi zaharra eraitsi izanak aukera eman du obra hori egiteko lursailak eskuratzeko. Bueno, Xaloa telebista hoixen da, ez? Landa eremuko telebista bat, azken finean, bazan bidasoan sortutakoa, eta gero Iruñerrira ere etorria, eta beraz, bi begirada horiek ez, hiritarra eta landa eremukoa kombinatzen dituena, eta hain zuzen ere, halako zerbait ere egiten du, hemen, Matxin, gure komikigileak egin duen Aska bere komiki horretan, bere kontatuko digu zertan datzan, izan ere, gurean dugu, Iñaki Martiarena, erran bezala, Donostiarra komikigilea, Matxin ez izenez, eta beraz Matxin deituko dugu. Matxin, atxaldeon. Atxaldeon bai, gauza bera. Milesker gurean egoteagatik, Matxin. Bueno, Aska izena, nik nire baserrian hor ondo-ondoan badudan gailu hori, Aska behitzat ditzen dugu hor edateko animaliek eta zuk bertze adiera batean, ez, erabili duzu hor komikian, Aska agertzen da, zuzen ere azalean, emakume bat hortxen arropa garbitzen. Bueno, konta iguzu, zeri buruz doa Aska, zer agertzen da bertan? Bueno, komiki bada, nik beti, esan ohi dut komikia dela paperezko zinema, eta oizko zinemarekin konpratuta, medio gutxio behar dira. Eta hartara medio gutxio behar ditugularik, askatasuna handiagoa dugu sortzaileok ez da. Orduan egitasmoa, pixkate publikoak jakin dezan, udalbiltzak bultzatutako ekimen bada, bultzatu edo sortutako ekimen bada, hain zuzen ere ikusi baitzuen udalbiltzak sortzaileok, euskarazko sortzaileok, goera prekario batean ginela, lan baldintza prekario batzuetan, orduan erabaki zuen udalbiltzak antolatzea halako egonaldi bat. Eta zorionez, nire egitasmoa hautatu zuen, eta bi hitzetan esango nuke, Aska sortzen dela, da aita eta alaba doaz, Araiz bailarara, Araiz, Betelu eta Larraun bailaretara doazte, eta hor herriz herri ibiliko dira eta ikusiko dituzte herrietan dauden garbilekuak. Izan ere, proiektuaren zuztarra edo bizkarrezurra da emakume gobaragileen bizimodua nolabait ere aitortzea edo erakustea, eta hori izan du da komikia, 24 bat orrialde ditu, eta edozeinek aldu deskargatu sarean bai dago. Erosi baita ere, non baita Matxin? Barka? Erosi ere halko da, non baitetik eskuratu jakina, hau buruzari naiz, baina okerrezpanago udaberrian argitaraman zan liburua, 2 liburuki mardul argitaraman zituen udalbiltzak, eta komikia, komiki bakarra izan zen, eta erabaki zuten beste egilekin batera horre liburuan txertatzea, eta jakina badago erostea, bai, eta harrera oso ona izan du, eta izan dezala bide luzea. Bide luzea hain zuzen ere, Askan jorratzen dituzten horiek bezala, joaten direlako aipatuzun Larraun, Betelu, Baiara guzti hauetatik. Zeba aukeratu zenuen Matxin gai hori, ez? Motibo hori
garbilekuena eta pixket horren inguruan nola uztartzen diren herriak, soixen ez, baiarak, mendiak, landaremu arratzen duguna, zergatik gai hori? Beno, helburuak, osea, zaude, bi helburu ditu, ezta, alde batetik landaremuko emakumeari aitortza eskaintzea, ezta, lan hori ikusi nuen ez zela ezaguna, ezta, hor garbilekuetan aritzen ziren emakume horiek ez ziren inuna agertzen, eta ikusi nuen hor bazela utxune bat nolabait esateko, eta gero bigarrena litzateke ondarea, ezta, diote, ondarearen galera bat gertatzen ari da nere iduriz, eta hor nunbaitetik ari da bilatzen desatxekimendu bat edo desapego bat lurrarekiko, eta nire ustez, hori nik ez dut begi honez ikusten diot, iruditzen zait, atxikimendu bat eduki behar dugula, ezta, gizakiak behar duela lotura bat, eta beti ere nire begirada ez da izan ere hiritar batena, naiz eta nik kaletarra izan arren, eta aritu naizela eta aritzen naizela landaremuko egitasmoetan, baina, bueno, nire begirada ez da izan ere bukolikoa diot, baizik eta leku horietan, eremuetan dauden arazoak eta bizitza erreala adierazi nahi izan dut, ezta? Eta dudarik gabe kontutan hartu behar dugu ere, pues euskararen aberastasuna ere, pues hor dagoela, ezta? Hor saiatu naiz, modu soxume batean beti ere apaltasunez, eta gero irakurterreza izatea nahi nun, ezta? Komikizaleazten publikoak ere gustora hartzezan, ez? Eta bueno, hori izan da nire ekarpena, eta izan nuen esperientzia bat, duela 4 bat urte edo, Hendaian ere izan nuen egonaldi batean egoteko aukera, eta probestu nuen esperientzia hura, pues, proiektu hau orkesteko, ezta? Orduan, pues, bueno, oso eskartua naiz, bertako biztanleek ere harrera oso nahi zidaten, eta ezagutzen nuen zertxo bait ingurura, baina dudarik gabe, kasu honetan, pues, ardura ere handia izan da, eta saiatu naiz, pues, espektaktibak betetzen, ezta? Hori izan da nire asmoa. Eta, bueno, azpimarratzen dut, hori berriro ere, komikia dela, hori paperezko zinema, eta gaur-gaurkoz badago alako zera bat, ez dut esango loraldia, baina, bueno, badago alako, bueno, bolo-boloa behin gaia da, baina tira, nik ja urte asko damazkit, eta iruditzen zaite komikiarekin aldela zer nahi kontatu, eta, bueno, hori izan da nire asmoa, ez da? Nik uste dut komikia bai, nik ere duela ez haunditz, nolabait ere aurkitu dudan baliabide artistikoa, eta iruditzen zait bikaina, adibidez, historia bera ere kontatzeko egundokoa, ez, batzutan, historia bera gaur egun gainera hainbertze irudirekin eta ibiltzen gara irudiaren mundua, pues claro, igual liburu totxo bat egiten zaigu zerbait astunagoa, pues aipatzen ez, igual gobaren inguruan eta garbitokien inguruko liburu bat errango genuke. Hau igual maila nolabait ere maingu baldin badago maila azpian jartzeko, ez? Baina komiki formatuan beti aixe atseginago da. Eta nik ere gomendatzen dut handitz, ez bakarrik matxinen, baizik eta orokorrea matxinek erraten zuen bezala, nola ari den zabaltzen handitzen mundu hori, egon dela arron estigmatizatu ez, matxina duzu jakinen duzu aixo be, arron nola erran, ez, superheroien mundu horrekin lotua, ez, eta fantasiazkoa, eta, orain ari garena ikusten da, aizu, ez, honek balio du ere, historia serioa kontatzeko, historia beraz hitz egiteko, olako kasu errealez, ez da? Bueno, bitxia da alde batetik, pixkan nitaz hitz egingo dut, nitaz ez egozentrikoa naizelako, baizik eta hobekien nire burua ongi ezagutzen dudalako, ez da? Hor, azken batean da, hitza eta irudiren arteko oreka bat bilatu behar dut, ez da? Orduan, nire kasuan, behin pues, erabiltzen ditut euskara, ez da? Hitza eta irudia. Orduan, behar bada, nik uste dut, euskarari irudia jarri digula, ez da? Eta orduan, pues, noski, dudarik gabe, kultura bisualean gaude bete-betean, eta egia da, hitza eta irudiaren arteko harremana ez dela beti izan xamurra, zeren eta hor egon da protagonismo borroka bat, ez da? Diot, hor pentsalariak eta ez baizituzten eskuak zikintzen, oro har, ez da? Aldiz, margolariak eta pues, eskuak zikintzen zituen, orduan behar bada, diot, nire uste apalean,
pues jakina, pues margolariak eskuak zikinak dituelarik, pues kontxo, pues hori ez da garbia aldiz, pentsatzen duenak, pues ez ditu eskuak zikintzen, ezta? Bueno, nire, Jainkotiarragoa nonbait. zaude? Jainkotiarragoa edo Bai, behar bada bai, ezta? Eta orduan, bertzea proletarioa dira, margolariak. nola, bai, nekazaria bezala, azken batean, ezta, nekazariak ere, pues eskuak zikintzen ditu, eta, pues nola ere, pues ez dala gauza diotez. Orduan, pues hor askok ikusten dute, noski, gu ari garela, bueno, honi, edo denok diot, ez pixkat, euskarari irudia jartzen, ezta? Orduan, dudarik gabe, kultura bizualean gaude bete-betean, gehiagizko informazioa dugu, oro har, eta orduan, arindu egiten du irudiak informazio uholde hori, hori nik neuk ere esperientzia handia bai dute medioetan, komunikatzaile bizuala naiz, neurri batean ere burua horrela ikusten dut, ezta? Komunikatzaile bizuala naiz. Gaztaroan, kazetaritza bizuala egiten nuen, inork ez zuen hitz hori jarri, baina orain helduaron ohartu naiz gaztaroan hori egiten nuen, ezta? Kazetaritza bizuala, ezta? Orduan orain gaur-gaurkoz komiki honekin adibidez, pues hori, ezta? Tresna bada, ez da pedagogikoa, baina egia da, pues bueno, kontatzen dituzula historiak eta modu arin batean, eta ero jakina atsegina, ezta? Bueno, kasu honetan atsegina egin dut, ezta? Eta orduan, pues, ekosistema, azken batean ekosistemaz ari gara, ezta? Ekosistema bizuala, ezta? Eta orduan, baiara hau aukeratu izana ere, pues, niretzako pozgarri izan zen, zeren eta dagoelako pixkat, bazterreko leku bat delako, diot, bazterrekoa esaten dudanean da maitasunez diot, hor badaude. Zergatik aukeratu duzu Larraun, Beteru, Araiz inguru horiek, nola haietu zinen horra? Bueno, nik neuk ez nuen hautatu diot, nik bai aipatu nuela landaremoa izan behar zuela, baina gero ja udalbitzak erabaki zuten edo proposatu zieten leku hori, ezta? Ez, eta, bueno, nire aldetik, oso ongi, ez da ni prest nahi egokitzeko, ez da? Nik bai aipatu nuela landa eremua izatea, ez? Hori ikusten nuen nire burua, zeren eta diot lana egiteko moduagatik, eta gero atxikimendu bat dudalako, eta, bueno, interesatzen zaitelako, ez da? Landa eremua, ez da? Orduan, alde hortatik ez. Eta hori da pixkate askaren helburua, eta ja, bueno, publikoa du hitza, jakina, ja komentarioak entzun ditut, eta gero lan egiteko modua ez izan, bueno, oso zaila, bueno, alde batetik, oinez ibili nintzen, ez da, ja horretik idatzen nituen zirriborro batzuk, egin nuen ikerketa lan bat, eta gero zailena izaten da informazio uholde hori edo gehiagizko informazio hori, bueno, albaetik pasa behar da, eta gero oinez ibili Eta hau nintzen. herrialdetan historia erakargarri bat egiten, ea nola demonio egiten den hori, Hori da, hitza eta irudia, lehen esan dudan bezala, ezta? Orduan bai marrazkiak egin, gero idatzi, gero kendu, eta pixkat oreka bat izateko nire filma xume honek, ezta? Eta bai, eta bueno, gero pozik, ordura handi izan zen, baina gero ja emaitza ikusi nuen, eta ja pozik gelditu nintzen, eta oso aberatsa izan da, dudari gabe. Lana egiteko modu hau dudari gabe, niretzat izan zen opari bat, ezta? Gaina justo helduaroan beste begi batzuk ikusten dituzu, ezta? Diote hartzen zara benetan ze lan baldintza ona diran eta ze eskertua egon behar dugun, ezta? Aukera hau izateagatik. Eta berriro azpimarratzen dut, pues nire begiak izan zirela, ez hola ikuspegi bukoliko bat, aize polita baserri hau eta aize polita, ez? Denbora guztien polita eta berdea, ez? Baizik eta, bueno, hor landaremuan ere egon badaude personak, eta hor egon badaude ere, pues, arazoak kudeatu beharrekoak, ezta? Eta gero hutsuneak ere bai, ezta? Diot, ez? Zerbitzuen aldetik, eta hor badaude gauzak landu behar izateko, ezta? Zeren eta azken batean desoreka bat gertatzen ari bai da, nire ustez, hiria eta herriaren artean, harin doan desoreka bat, eta nik uste dut, ni saiatu naiz behin ipin, hori erakusten, ezta? Herrira, bueltatu beharko ginen, Matxin, bueltatzera. Hiritik atera eta joan gehiago herrira, bizitzera. Joan borko nukela denok? Bueno, denok ez dakit, baina behintzat parrastada batek akaso bai. Beno, diot, hombre, jakin, hor erabakiak daude, dudarik gabe, hor erabaki politiko batzuk daude, agendan
jarri barreko lehentasun batzuk daude, diot, ez da soilik ala goazen herrira bizitzea eta ze polita, ez baizik eta hor erabaki jakin batzuk egon bar dira eta lurralde antolaketa bat, benetazkoa, oreka bat eduki ahal izateko, ezta? Baina bueno, hori zuka luzeko asuntoa da, baina bueno, hor beste elikadura burujabetza, hainbat gai daude, orain ez dira hainbeste entzuten tamalez, elikadura burujabetza, baina hori adibidez da, nire ustez, bizkarrezurra, ezta? Eta gero bestetik noski paisaia ere bai, arronte importantea da, diote, azken batean landa eremua, aisialdia eremu bat bihurtu da, baina jakina zeinek zaintzen du paisaia, ezta? Nork zaintzen ditu basoak, nork zaintzen ditu larreak, gu joaten garenen eta ze polita esateko, ezta? Orduan hortaz hausnartu behar da, eta ni saiatu naiz, baina bueno, modu oso apal batean, ezta? Eta gero dudarik gabe ere, pues, emakumeen lana ere orain arte zokoratua izan dena, ezta? Pues nik neuke familian ezagutu bai dut, ezta? Emakume fierrak, ezta? Hor lanean izan du direnak egun osoan, eta orduan pues omenaldi bat izan da dudarik gabe, Eta berriro diot, euskaldun baten ikuspegitik diot, ez hola kanpotik doan bat eta haize polita, ez? Baizik eta nik uste dut importantea dela zeren eta asko idealizatzen bai da, Eta hori ere kontu zibili behar dugu horrekin. Baiara hauei dagokienez, ez dakit ez da transmititu dizu nola berezia Nafarra hunditz ere, bagara ez dugunak ezagutzen, azkenean, bakizu joaten gara Himalaiara eta joaten gara Bangladesera, baina gero ez dugu ezagutzen akaso gure inguruko eremuak, ez dakit, zer badago Larraunen ere moietan uste duzuna guk ere Nafarrek, Iruñarrek ezagutu beharko genukena, edo, inkluso, bat animatzen bada, antxeen etxetxo bat erosi, ardi batzuk jarri, edo bertzelako bizimodu bat eraiki bertan. Beno, hor alde batetik ura, ezta? Ura oso garrantzitsua da. Hor lurraren azpian hainbat kobazulo bai daude, lurran azpian diot, ura aberastasuna handia dago, diot, ura bizitza da. Eta hor araxez eta araitz eta ez, diot horre urari buruz, asko aldugu ikusi eta hausnartu, ezta? Hor hainbat kobazulo daude, eremu karstikoa da, eta hor zuloak daude, eta orduan ura dago, batez ere. Gero bestetik egia da, ez dut aipatu, baina bai blokeo bat izan nuela hasieran zen eta hor artista jende asko egon baitzan araitzen, ezta? Hor Remigio Mendiburu, Zumeta, Rafael Ruiz Balerdi ere maiz joaten zan, ez? Gaurko zere gorriti dago, ezta? Orduan, hor, bai lehen, egonaldiaren lehen zatian bai izan nuela alako kontxo erreparoa edo nostalgiare bai, ezta? Zeren eta asko kaipatzen bai ziaten, bai da hemen Zumeta izan duzan, eta hemen bai Remi hemen goian bizi bai izan, eta hau eta beste eta nire artean kontxo, artista handiak daude hemen, eta nik neuk zer egingo ote dut, ezta? Eta bai izan nuela, hausnarketa bat da hau, baina nahi nuen zuekin partekatu, ezta? Bai izan nuela alako nostalgia bat, eta tira, bai egia da, eta haien itzala hemen dago, eta tira, hor, baiara horrek ere badu xarma hori, ezta? Eta gero gainontzean, pues esan bezala, ezta? Ura batez ere horko bazuloak, eta gero dudarik gabe dagoen ere basoak, ezta? Dudarik gabe. Eta gero jendea biztan da, ezta? Hor biztanleak, ezta? Eta noski badira ere nekazariak ere egitasmoak dituztenak, moen burua etortzen zaizkit, hartzaileak, ezta? Gazta egiten dutenak, eta hori etortzen zait burura, ezta? Orduan badugu askoz gehiago hitz egitea, ez? Horri buruz gero maioak dudarik gabe, ezta? Maiopea, ezta? Maioak, ez? Ze handitasun hori, ezta? Ze handitasuna eta arriskuare bai, hori ahaztu egiten dugu, ezta? Lehen esan dudan bezala idealizatu egiten dira mendiak eta beste, baina gero arriskutsua ere bada, ez? Eremu arriskutsua, ezta? Hor maiozarra edo esaten diguna, ez? Odo diotena, ez? Balerdi, maiozarra, hor hainbat eta hainbat istripu izan dira mendikoak, eta tira, gauz asko ditu inguru horrek, ezta, eta dudarik gabe bisitatzekoa. Eta malez, garraio publikoa, zoritxarrez, ez da oso nahi baino gutxiago dago, oraindik ere, eta hori ere baliatu behar dut igual tarte hau esateko, ezta, hor dagoela adibidez,
gai bat, ez da, garraio publikoa, pues kontxo, bultzatu barrekoa, ez da, autoa hainbestez erabiltzeko, baina tira ez naiz, ez dut ere perredikatu nahi. Eta hori da. garraioa gai aski garrantzitsua guretzat, baiara guztietan bizi garen jendearentzat, Nafarroa iparraldean, bueno, Nafarroan bereziki garraio publiko eskaxa dugu landa eremu guztian, gero, bai, abiadura handiko tren bat egin nahi dute, hori bai, baino garraio publiko autobusa ailegatzeko araitzera ez dugu izaten. Kontu gehiago, Iñaki, bertze gauza bat burura etorri zaidana irakurtzen egin duzun komiki hau, aski interesgarria badago, bertze hausnarketa elementu bat iduritzen zait edo ematen duela zer pentsatu eta da kontraste hori, ez? Garbigailua, aparato teknologiko horren artean, eta garbigunea, ez dakit nola deitzen zaion, hortxen, ez? Emakumeak garaietan, emakumeak gainera egoten zirela hor garbitzen, komunitatean denek, ez? Jak harriaren gainean beren arropa, ez? Eta hor badago kontraste bat niri iten zait aski interesgarria komunitatearen kontuaren gatik, ez? Nola hautsi den komunitatea. Eta hor agertzen da, adibidez, garbitzen ari zirenean arropa dena kantari, ez? Zure komikian ere ala agertzen da, eta segurazki kontu kontari, ostra, hau gertatu da, ez dakit nor liatu da, ez dakit norekin, aizu hau, eta barreak, baina hori desagertzen da garbigailua, ez? Teknologia hori sortzen den momentuan, eta gainera etxe barnera, ez? Familia nuklear horretara ematen den momentuan, ez? Eta nik uste hor, ez dakit, bagola zer pentsatu, ez nola? Teknologiak ere bai, momentu batean hausten duen komunitatea, bera, ez? Baina aldi berean lan gogorra, klaro, hor dago, ez, kontraste hori. Ere bukolismo horretan ez da erori behar zukaraten zenuen ez, ere, karo, hor ere urrotz horrekin eman behar zitzaion, ez, kamisetatik. Bai, gero gaina behartuta diote, behartua den oro, ez da, behartuta gaude lan hori egitea, eta orduan zer nahi gauza behartuta, kontxo baztigu grazi egiten, ez da. Beno, ni batez ere, hola, bote pronton esango nuke, nik uste batez ere denbora dela, denbora, ritmoa, gauzek bere denbora bar dute, ez da, pues haurdunaldi batek, pues behatzi hilabete behar dituen bezala, pues sormena ahoz aho beti gabiltza, sortzaile izan nahi dut, nire sortzailea naiz, kutxazaine automatikoa gaur-gaurko sortzaileak dira, denok gara orain sortzaileak, ez da, pixka burura etortzen zait, leherketa edo ekologikoaren kontu berbera, ez da, diot, duela bizpairu urte, ekologiko guztia, ja ekologikoa ginean, ez da, eta sormenarekin ez dakit hausnarketa bada, behar bada okerra nago, baina iruditzen hori ari dela gertatzen, nire sortzailea naiz, nahi dugu sortzaileak izan, ongi da, baina sortzaile izateko denbora behar da, denbora pasa behar da, eserita hon behar duzu, hausnartu behar duzu, idatzi behar duzu, itzuli batien behar duzu, etxe ingurutik, eta nik uste koska denbora dela, ez da, orduan gustatzen zait aipatu duzuna, dudarik gabe, ez da, eta eskertzen dizut, nire lanarekiko interes hori, ez da, pues, bueno, horrek emakumeak garbitzen ari direla, eta gaur aldiz, garbigailu bat erabiltzen dugu, dudari gabe, kontutan izan behar dugu, osasunaz ari garela ere bai, eta dudari gabe, olako eremu ezeetan, gaitzak oizkoak direla, ez da, gaixotu iten zara, zetasuna, hotza, ez da, orduan, hori ere hausnartu behar dugu, ez da, bizikalitatea edo diote osasunaz ari gara, ez, orduan, agian gaur-gaurkoz egia da bizirauten ari garela. Gizakiek gara, eta gizak ari gara bizirauten. Ez da, orduan, gaur-gaurkoz daukagu garbigailua, baletira, alde batetik ustez denbora kentzen ematen digu, diot. Bueno, eta orain zingo denbora horrekin, ez da? Nik uste koska dela denbora. Zertan igarotzen dugun denbora, eta gero nun galtzen dugu denbora, ez da? Eta gero hausnatu barko genuke, beti etekin bat atea behar izate hori, edo igual ikuspegi produktibista horretan, edo ez da, edo leia horretan gabiltzala, edo ez dakit, nik neuk ere ez ditut erantzunak, nik alderak egiten ditut. Eta komiki hau ere izan da, goxoki bat, edo amua, edo pixkat polo bat, diot, da historia xume bat, ez dut nahi izan irakurlea ito, baizik eta, interesa sortea, besterik gabe, hola, gero modu atsegin batean, paisaia batzuk marraztu, eta nere mundua izan da humore grafikoa, eta orduan, hau izan da jauzi bat, ez da, ja komiki bat egitea, eskatzen dizu alegin bat, paisaiak marraztu, eta nik paisaiak ezpein nituen asko marrazten, orduan, alegin bat egin nuen, komiki hau idazten,
eta gero marrazten ere bai, eta alegin hori egiteko, pues kontxo bas denbora bar duzu, pues ibili bestea hura alegin bat egin behar da, ez da marraztea kontxo gauza doai bat, baizik eta, hor landu egin behar da, eta nik, zaindu nuen ere asko hitza, zeren eta, kontutan izan behar duzu, pues, izan zela komiki bakarra, diot, beste gainontzeko guztiak ziren, pues, idazleak, hauta beste, eta orduan, pues, kontxo ardura ere banuen, ez da, askotan aipatzen dut ardura, baina kontxo egia da, pues, hor, garrantzitsua zela, ez da, eta bat nator zurekin, noski, gogo eta hori, no? Komunitatea, bai, pues, haustura bat, ez da, agian, modu apal batean egin dudana izan da, transmisio lan bat ere, bai, ez da, pues, ja, bizitzako etapa honetan nago, eta transmisio bat egiten ari naiz, eta gaur-gaurkoz ikastetxetan aritzen naizenean, hemendik eta handik deitzen naute ikastetxetan eta familiekin lan egiten dut, ez da, eta transmisio lan bat egiten ari naiz euskara transmititzen, eta ari naiz, pues, ja, komunikazio bisuala transmititzen ari naiz, eta gure ondarea transmititzen ari naiz. Eta erabiltzen dut marrazki horretarako, eta ja fase horretan nago, bizitzako aro horretan, ez? Pixkat transmisio lan bat egiten, eta modu oso apal batean, ez? Bai. Bai, oroitarazi dat gainera, justo guzti honek atzo egin genuen ere elkarrizketa bat Josu Martinez zinemagilari, eta bera zinema ikasten du, eta gozoetan ibiltzen da, eta bera komentatu zigun dokumental bat, eta da Salvador Gaztain Kormutxa, aspaldiko dokumentala, eta hor, justo Salvadorren heriotza kontatzen da, eta badu antzekotasunen bat zure komikerekin. Bakizu ikusten da landa ere hori, transmisioa, ezagutzaren transmisioa, ahozkotasuna, nola dagoen ere horretan. Elementuak, Euskal Herria izan zena, edo badenaren zati bat, zeren ez da Euskal Herria bakarrik Guggenheim, edo ez da hori, hori baino zerbait gehiago da. Claro. Hoxe, zu Matxin ere hortxen jarri zula zure alea, ez da? Bai, hori da, eta hori ari da gertatzen, ez da, diote, bai, kultura, zer dan, zer ez dan, eta orduan, pues, hori, bizimodua, esango nukenik, ez da, herri kultura, eta hor, talka bat ikusten dut, nik bainepin, kultura bizitzeko bi eredu ikusten ari naiz, ez da, diot, eta hori gure sortzaile hongan, pues, sortzaileok bizi dugu hori, ez da, diot, gure lan baldintzetan, ere, pues, ikusten da hori, ez? Eta bai, bat nator zurekin, eta dudarik gabe, eta gero egia da, pues, eskertzen dizut aipatzea beste sortzailearen egitasmoa zen, eta egia da, hausnartu behar dugula, sortzailearen paperaz eta funtzioaz, eta gero ze punturaino egilea da norbera, edo da kolektiboa, ez da? Orduan, dudarik gabe, udalbiltza izanik gaine antolatzailea, dudarik gabe, ikuspegi kolektibo hori ez dugu galdu behar, ez da? Nire ustez. Eta egilea, bai, ni neu naiz egilea, baina tira, neurri batean ere, oso lan bat izan da, ez da, proiektu hau, porque azken batean, pues, horre izan dut bultzada bat, laguntza bat, eta ero beste gira egileak ere egon dira, eta orduan, hortik doan ere nire ikuspegia, Bastion deus ere gehituko, Matxinen hitz ederroiei, hemen utziko dugu, Matxin, hortxen gomitea, aska komiki ederrori, hemen gure Nafarrako mendi inguru horretan kokatzen dena, hor agertzen direla elementu horiek ere bai, espaldin badere be, komiki nolabait ere mardula luzea, hor badire elementu nik uste interesgarriak buruko errotari ere emateko, eta osatzeko baitere, hoxen, eleberri txiki batetaz. Iñaki Martiarena, Matxin, aska komikiaren egileak. Kasu honetan, mila esker hartu zuen, demora tarte honengatik gaurkoan. Zuei, mila esker zuei, urren arte, bai, nahi zuen arte. Hauxen dena gaurkoz hemen magazinean, gehiago nahi duzue, segi ikusten, Xaloa Telebista, eta izanen duzue kalitatezko eduki interesgarri gehiago, eta guk bertzetik, bihar, torriko gara onat, eta elkarrizketa gehiago izanen ditugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.